Ariketa honetan berriz esaten digute seinalearen frekuentzia maximoa, interes frekuentzia maximoa, 5 tertzio, hori baino txikiagoa sensorearena. Eta interferentzia 250. Eta eskatzen digute, filtroa diseinatzea eta bar, eta ia posibleetan interferentzia hori 10 aldiz baliogabetzea. Ordenarekin jolastu beharko dugu eta diseinatzea ere bai ebaki dela frekuentzia, betikoak. Orduan, ia, hasi egitezen, beti bezala, seinalearen abiadura, hoberena izan bera, berriz, marra bokit asko zepolitago geratzen delako. Hemen bat, eta hemen, bestea, modulua irudikatzeko. Hortxe. Orduan, hause, beti bezala, frekuentziaren ardatza. Ariketa guzti hauek hemen egiten dira. Frekuentziaren ardatza. Eta esaten digute, seinalearen frekuentzia maximoa 5 tertzio. Beti motela, inguru honetan, gutxi gura bera, hemen, 5 tertzio. 5 hertzio. Eta interferentzia 250 hertziotan. Hemen demagun dagoela, 250 hertziotan. Ordenia, ze filtro diseinatu dezakegu, eta ja posibledan hau zati 10 egitea. Edo bider 0,0 bat amplifikatzea. Hori da, baliogabetzea. Bale, seinalea baldin bada 5 tertziokoa, fasearekin arazorik ez izateko, filtroaren ebakidura frekuentzia beti hartzen dugu bider 10. Suposatu ezagun, hemen daukagula, ebakidura frekuentzia 250 hertzioak, eta horrela xe, diseinatu behar dugu filtroa 250 hertzio. Eta bere erantzuna izan behar da. Ez zerbait irabazpena ere esaten digute, ez irabazpenik ez digute esatezartzeko. Orduen, suposatu dezagun pasiboa dela, RC pasibo bat, bere erantzuna izan behar da 0 dezibelio hemen, 0 dezibelio eta irabazpena bat izatea, bezen, eta hortik aurrera, hau baliogabetu behar da, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko. Hau da, zati 10 hamarkada bakoitzeko. Hori garrantzitsu izan behar da. Eta diseinatuko genuke ideia honekin, FS baldin badau, R-Z kalkulatuko genituzke, bere formularekin, baina hori kalkulatu ezagun ia, hau diseinatzen badegu, zenbat baliogabetzen da gure interferentzia. Balen da bizi, nahi dugu zati 10 egitea. Gauza da, ia, ebakidura frekuentzia baldin bada 250 hertzio, urrengo hamarkada dago hemen, 500 hertziotan. Eta hamarkada bakoitzeko 20 dezibelio erortzen denez, irabazpena hemen G izan behar da 0,1. Eta hemen altuago izan behar da. Beraz, ez da bete behar, gu nahi duguna. Irabazpena edo baliogabetzea ez da izan behar, gutxiago. Beraz, filtro hau ez da nahiko izan behar. Bigarren ordenako bat behar izan behar dugu. Bigarren ordenako bat, ebakidura frekuentzia hori ez da mugitzen, ez da aldatzen, eman behar digutna irabazpen bat hemen, suposatu ezagun bat dela, aktiba baldin bada, hori irabazten bat daukagu, bat gehi errebizatera bat, baina suposatu dezagun hori bat dela, eta hemendik aurrera irabazpen askoz gehiago jaitsi behar da, eta neurtu dezagun orain 250 hertziotan ze irabazpena daukagun hemen. Ia, irabazpena, bigarren ordenako filtrotan, frekuentzia honetan, bere formula da, GDC, kasu honetan bat dela, bider, ebakidura frekuentzia, zati frekuentzia, ebakidura frekuentzia 250 eta frekuentzia 250, ber bi. Eta hause, kalkulatu dut daukat, eta ateratzen da 0,04 dela 0,1 baino txikiago beraz. Oso no. Gehiago baliogabetzen du, beraz, bigarren ordeneko bat beharko genuke, eta ez lehen ordeneko bat hau egiteko. Ebakidura frekuentzia bai, beti 250 hertzio, bai batentzat eta bestentzat, eta hau izango zen ikustarik eta honen erantzuna, aurrera.